Kaixo lagunok, zuekin Urdibari irratia. Gaur otsailak bat gure irratsaioa eskainiko dizuegu. Lehenengo Aimar Ibarrak berri bat aurkeztuko digu. Geroago Kosminak kirola aurkeztuko digu. Ondoren Aimar Vicentek eguraldia aurkeztuko digu eta azkenik Anderrek txiste bat kontatuko digu. Orain zure txanda da, Aimar. Gaur goizean, izotzagaitik bi auto ekin dute talka, eta gidariek bizitza galdu dute, eta atzean zeudenak ospitalean daude zauri larriekin. Errepidea oraindik itxita dago, hurrengo orduetan irekitzea espero dugu. Orain Kosmiraren txanda da. Egunon, Real Madrilek Zeltaren aurka jokatuko du. Jokalari asko zenotota dauden arren Madrilen. Gainera, bi bat erremontatu behar du. Erregearen kopan gutxienez 2 gol sartu behar dituzte. Bestela ez dute kopa irabaziko. Eta Nadal Federeren aurka jokatu du eta Nadalek galdu egin zuen teniseko partida batean. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Ondoren Aimar Vicentek txanda da. Azkenik euritakoa ireki beharko dugu. Euria izango dugu hurrengo 3 egunetan eta termometroak -2 gradu markatu ditu. Horren ondorioz arropa gehiago jantzi beharko ditugu. Haizeari dagokionez, haize bolada handiak egongo dira. Orduan kontuz ibili beharko gara haizeak gure euritakoa eramanez dadin. Azkenik Anderren txistea. Txiste bat kontatuko dizuet. Ama, 2 notizia dakart zuretzat. Lehenengoa oso ona da, matematikan 10 bat atera dut. Oso ongi, ongi, eta zein da bigarren notizia, lehenengoa gezurra dela. Beno hau izan da dena, gero arte.